Eneko Perez, denboraldia amaitzen ari gara, eta zuia taldeak ere amaiera honetan seguro balorazioa inmarko duela. Nola baloratzen duzu hortengo denboraldia? Taldea bai ondo egon da urtean zehar, eta uste dut hasi ginenean orain arte eskaloi bat ego dugula, ja generalean, guregatik pozik gaude bai. Baituzu etxerrenari batzuk nahiko distira egin dutela, Olabe adibidez, baita ere Arrospide, Nikolas Agirrek, horiek eman dizuete, pixka distira ezberdinak urtean zehar. Bai ez, urte hasiera esen ondo joan, guztiz ondo, baina udatik ona mutiak, kriston aldaketa egin dute eta ondo bai. Talde bezala, kostatzen alda buru erakustea lasterketan? Kotxetik beti ikusten dugu berdina, baina uste du beraiek lasketetan ondo aritzen direla, eta horrean eta burua erakusten, eta bai, ondo. Urrengo urtera begira, ze ikuspegi taldeari? Urtero bezala ez, beste paso bat ematea eta gorantza jotea. Gazteekin lan egiten beti, supongo? Bai, urtero bezala, bai. Eneko denboraldi amaia iritsita, balorazio egin behar dugu, nola junda denboraldia? Ez genuen hanka honakin hasi denboraldia, baina pixkanaka buelta eman dieu eta udaran maila txukuna ematea lortu hau. Buelta eta buelta ibilizazte, eta zein lortu duzu, inkluso lasterketen lehia horretan sartzea, pixkanaka pedalka da hona barreskuratu, ez? Bai, zaila dago, nivel asko dago, baina karrera batzutan lortu egorra aurren sartzea. Talde bezala, bloke bezala oso ondo aritu zarete, da ederrekin zurekin, zenbait lasterketetan hor lehian izan zaretela, garaipenen gandik pixkatu urrun, baina lehian hori badela aurrera pausua zuentzat. Bai, nik uste itxura hona mandeula ekipo bezala, ia beti karrera barrune ongea, bai karrera hasieratik muitzen, bestela bukaeran bai batzutan emaitza politak lortu iteu. Hain zaila da, filialen aurka garaipenik lortzea? Bai, ikusia aurten bai filialetaz kanpo garaipen gutxi ondiela eta bai, zaila. Urrengo urtera begira ze helburu? Beste pauso bat aurrera ematea eta pixka gehiago gertu atzegan. Markel, denboraldia amaiera itxe gara eta errepasoa egitera behartuta gaude, nola junda denboraldia aurten? Bartengo denboraldia gora berazko ditut, zieran Solbasken oso ondo hasi nintzen, baina gero lesionatu nintzen 2 hilabete, eta hortik aurrera goran joan naiz, eta 2 azken hilabetetan ondo egon naiz. Zaten zenuen bezala, Sorbaskan emandako distira horrek ez zuen jarraitasunik izan lesio batengatik, baina bai ikusi dugula, denboraldiaren momentu zehaz batzuetan lortu dezula oso maila honen ibiltzea, Sorbasken goratzen zaitugu, eta azken lasterketa hauetan ere puntan ibili zara lehian, gutxienez sartu nahian. Izandako momentu horietan, supongo, disfrutatu dezula. Batez ere Amurrio, Aritxabaleta eta jo lasterketetan asko disfrutatu nuen, aurrean ikusi nolako nire burua eta polita izan zen. Eta urrengo urtera begira, supongo, pinzelada polito horiek arintzea eta zabaletzea izango dezula helburu. Helburu nagusia da pasu bat aurrera ematea eta regulartasun hori lortzea. Taldearekin batera, azten aurten Elektrolabesa garaipenen lehia argirik gabe, baina pausu sendo bat aurrera egiten bloke bezala ikusi dugu. Taldekide onak ditugu, Pablo, Jon Conejero, Arrospide, jende ona eta talde oso ona egiten ari gara, erlazio oso ona eta horri esker emaitzak onak egiten ari gara. Ni esker. Eskerrik asko.